Kaixo. Nahiko lan egin da? Azken aldian nahikoa ez da inoiz izaten ari. Berba, ez aldi joa ondo negozioa. Negozioa? Nola? Mundu guztia erretikan kanpora joaten da, erosketak egitera. Supermerkatu handietara, pentsa, erosketak erresago edo askarrago egingo dituztelakoan. Horrela ezin dugu herri altxatu. Ez, baina jendeak ez duri ulertzen. Aizu, nahi badezu, sare sozialeta salaketa igo dezakegu? Sare sozialetan? Baina horrek zerbaiterako balioko du? Bai, neska, gaur egun ez zara inor sare sozialetan ez bazaude. Zatoz, prest? Bale. 3, 2, 1... Lagunok, salaketa serio bat jarri nahi duen herritar batekin dago. Esan. Ba hori, herriko jendea kanpora joaten baldin bazarate, eguneroko erosketak egitera, bertako dendari txikiok, itxi egin beharko dugula. Eta herriak holaxe triste bukatuko duela. Herri hil batean bizi nahi dugu. Gure esku dago, erosi herrian eta jan herritik. Ikusiko zu, bihartik aurrera, dena hobeto joango da. Ai, ea horrela den, dena dela eskerrik asko. Lasai, herriangatik edo zer gauza. Bueno, panua, Etxetik kanpo eman dut arratsalde osoa eta etxeratzeko amorratzen nago. Aio! Arillo, bai, aio.